Hendaiako atxikitze zentroaren gehiegikeria orokortu eta migranteak geroz eta denbora gehiago atxikitzen dituztela salatu du Zimade elkarteak. Arratsalde on deizuela guztioi eta udako giroa iritsi zaigun bezala, uda izango dugu hizpide gaurko emankizunean. UEUk 54. aldiz udako unibertsitatea antolatu du. Ikastaroen egitarau aurkeztu du jada, ekainaren 11-tik uztailaren 10 izango dira. Zimade elkartearen deiadarra, Frantzia osoan bezala gehiegikeriak Hendaiako atxikitze zentroan ere, 2028an zera ikusi da, migranteak gero eta denbora luzeagoan atxikitzen dituztela, eta gunea beti bete-betea dela. Hendaiako erretenzioan 30 toki badira eta beti beteak dira. Pertsona bat kanporatzea denean edo libratua denean pertsona berri bat sartzen da eta orotarat urte hontan 257 pertsonak gakotuak izan dira Hendaiako zentroan. Migratzaileak geroz eta gehiago atxikitzeak aldiz, ez du baitezpada erran nahi, kanporaketa gehiago egiten dutenik, kontrakoa gertatzen ari da gainerat, Algeriatik datozenekin eman dezagun. Kriston krisia diplomatikoa badela frantses estatua eta Algeriaren artean eta ondorio zuzena dela Algeriak ez dituela onartzen, ez dituela gehiago banatzen laissez-passer konsulaire delakoak eta dokumentu hori gabe ezinezkoa da pertsonak kanporatzea. Berzalde, Zimade elkarteak ez du bat ere begionez ikusten eskuin muturraren babesarekin duela 2 urte onartu zen Darmanen legea izan ere ondorioen artean dago, atzerritarrak ordena publikoaren zat mehatxu direla sinetsarazi nahi luken printzipioa. UEUk antolatutako udako ikastaroen 54. edizioa aurkeztu berri dute Baionan, ekainaren 11-tik uztailaren 10 bitartean izango da aurten 23 jardunaldi orotara, lehena Bilbon. Gure hasiera ekitaldian eraman dugun gaia dala euskararen balio ofiziala unibertsitatean, euskararen balio akademikoa, izan ere euskararen balio akademikoa orain oso eskasa da, oro har, eta hori eragiten ari da. Euskarazko produkzio akademikoa gainbeheran doala, eta paradoxa nabarmena da gainbeheran doala produkzio akademikoa euskal komunitate zientifikoa inoiz baino indartsuagoa denean, eta guk oso argi daukagu diagnostikoa dala euskararen balio ofizial eskasak eramaten ditu euskaldunak ikertzera eta batez ere argitaratzera beste euskara ez diren beste hizkuntzetan. Guztira 40 proposamen ukan dituzte, horietatik 23 hautatu, izen emateak eta guztien inguruko informazioa ueu.eusen aurkitu daiteke. Konturatuko zarete, jedenak ere jardunaldiak direla, udako ikastaroen helburua delako, gogo eta guneak sustatzea. Bai, gizartean pilpilan dauden gai hoiei bide eman nahi diegu. Konturatuko zarete, izenburuak begiratuta askotan gaia euskara bera dela. Euskal gizartea, euskara eta kirola, euskararen jauzi digitala, ikusten da, gure inguruan dagoen kezka konpartitu bat delako, eta bat aipatzekotan, eta niretzat berexiena delako, eta UEUren ekarpen interesgarri badalako, gaia da adinduak unibertsitatean. Ipar Euskal Herriari dagokionez, aurten 2 jardunaldi izango ditugu Baionan. Uztailaren 3 eta 4ean, eta lehena izanen da Seaskako Etxepare Lizeoan udalbiltzarekin lankidetzan eta egizaltzailearen inguruan, eta bigarrena pizkundea zentzoa izena eta izana Baionan uztailaren 4ean eta zentroan antolatuko dena. Edozein moduz, udako ikastaroez zaratago urte guztian eskaintza edatzeko xedea dute, zentzu horretan besteak beste, ekainaren 3an Etxearen korapiloa liburua aurkeztuko dute Ortzaizeko Menta liburutegian arratsaleko 6:30. Eta gaurko saioarekin amaitzeko Gura Show taldea.
Bihar hiriburun eskainiko dute kontzertua arratseko 7:00 Urtsintxak abestiaren bertsio honekin agurtzen zaituztegu gaur. Bihar arte. Buruko minik, nahi duke, izan utxitza bezala.